Guretzako, legealdi honetan helburu nagusia da izatea eraginkorrak eta baita ere Soraluzen. Horregatik gaur, alkatearen aurrean, Ikerren aurrean, hartu ditugu bi konpromiso zehatz. Lehenengo konpromisoa izango litzateke hirugurutzetako biribilgune bat martxan jartzea. Hitza ematen dugu legealdi honetan bertan egingo dugula proiektu hori eta burutuko dugula. Eta horrek herriaren sarbideen ikuspegitik jauzi oso importante emango luke hori behar da bezala txukuntzea eta aurrera ateratzea. Gaur esan dezaket, boletinean atera zen atzo, lizitazioan martxan dagoela, irailean hasiko ditugula lanak eta urte bukararako, abendurako aurre ikusten dugu bukatzea. Beraz hori errealitate bat izango da aurten bertan. Eta bigarrena, herritarrek eurek udaletxeari esan dioten lehentasun importantenetako bat da futbol zelairako bidea argiztatzea, argi bat ipintzea hor, ezinbestekoa da, hainbat eta hainbat haur egunero, batipan neguan egoera delikatuan edo zailean egoten direlako, arriskutsuan alegia, eta uste dugu aktuazio hori ezinbestekoa da herri honetan. Udal gobernuan aldetik eta Soraluzeko herriaren aldetik eskerrak ematea Foru Aldundiari hartutako konpromisua medio eta etorkizunari begira espero dugu beste proiektu batzuk ere martxan ipintzea. Mila esker danori.